Maritxu nola zoaz, eder galantori, iturria Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago, aldotxo txuria, biok erango dugu nahi dugun guztia. Maritxu nora zoaz, liburutegira, oso ondo pasatzeko liburuei begira. Zergatik ez duzua hartzen da eramaten, oso ondo nagolako hemen irakurtzen. Gurean bere nioa oso jatorra da, gurekin oso alai beti euskaraz. Azerretzen denean garaxi egiten du, askar pasatzen zaio eta asko ikasten dugu. Surfegiten ari naiz ta oso ona naiz, olatuak antzera joatzen naiz garaiz. Itxasuan saiatu oso ondo pasatzen, ni beti surfan egiten olatuak hartzen. Oporrak iristean denok oso pozik, gubi aste ditugu hori ni badakit. Eskolara etortzean lagunekin ondo, jolasteko garaian denok hobeago. Triste bizi naiz eta hilko banintz hobe, balauzak bihotzean hainbat atsekabe. Damamen maitatzen den, baina haren jabe, sekula izateko esperantza gabe. Triste bizi naiz eta etxera joan hobe, jangelako platera oso txarrak daude. Andereñoak dio, postailuak gorde, jangelako tortillak jartzen naute more. Jangelan beti gaude, jandariarekin, saltxitxa frankfureta tomatearekin. Aldatu behar dute protestariekin, gu nahiago genuke pizza gaztarekin. Asko gustatzen zaigu kirola egitea, futbolean onena gol asko sartzea. Aurrelarien artean gu alabak gara, gola ospatzen dugu guztiok batera. Zain gustatzen eskolako plana, andereñoak beti bidaltzen du lana. Irakasleen kezka, ikasleak zaintzen, borrokaren bezketan ez gero izetzen. Maiatzaren 14. egunean, Orioko herriko barraren aurrean, barea agertu
gozonak ematen dizkute, jangela monitoreak ditugu maite, gustatzen ez zaiguna platera bete. Sukaldariak ere lan handia dute, sukaldariak ere lan handia dute. Kromoak erosten oso biziatua, da urrezko baloian eritokatua, bilduma bukatzean denon helburua. Kromoetan gastatu nahiko dirua, kromoetan gastatu nahiko dirua. Bertsolaritza bertso asko bukasmatzen, bikotean jarrita bukaso kantatzen, eta erritmo pila ari gara ikasten. Mikrofon